Pozez, bi baka eta txaloka hartzera, baina militarrek aserre bizian balak bota zagurtu zuten herritarra. Ikaragarria izan zen gaua, sufritzen ari ziren pertsonen aiena, beste gauzarik etzen aritu gau osoan. Soldaduek emakumeak lehendabizi bortxatu, gero jiportu, ondoren zauditu eta azkenian hil egiten zituzten, ankerkeria azetzeko. Herritar asko eta asko, zihoatzen herritik kanpora, norezean, erdi bilutzi, zaurituta eta jipoituta, eta jende asko ari da egunero hiltzen, hartutako jipoi, zauri eta tratu txarren ondorioz. Ia zegoen bortxatu gabeko emakumeri, militarren biztatik aparte komunzuloetan gorde edo teiatuetan geratu ez zirenak, biolatuak izan ziren. Auzotarrak sua itzaltzen alegindu ziren, baina alperrik, ingelesek eta portugesek harrapatzen zuten herritarrari tiro egiten ziotelako. Soldaduak ikustean, zeinek agindu zuen sarraskia, zeinentzatzen zilegia, militarraien krimena izan zen, herritarren miseria. 1600 donostiarril, ta zenbat jende eria. Gaur testigantzei esker dakigu egun hartako egia. Thank you.
Gerora ere bizi daitezen,